Bueno, eguerdion denoi, amaitzen ari gera azken saioa dela esan daiteke, gero urrengo saiotxoa da itxiera saioa. Eta azken saiotxontan, bueno, mailan gaude, mikroa, ez dakit, igual hartu mikro bat hortikan eta eraman esai. Urbiltzen bazera pixka bat areak elkarrekin zaudete eta errexago izango da. Orokorren jardunaldien ideia badakit izan gerala, etorri Josi, Maien, etorri Maira, oke, zer? Beitu, beste bizkaitar bat, beste bizkaitar bat. Hor mikrotikan gertu. Jardunaldian jatorria, igual bi hitz esango ditut ulertzeko zergatik, bueno, ez dakit zergatik gauden, baina, bueno, oso kaskagorra gehalako, baina. Oain dela urtebete hola, hasi ginen pentsatzen edo lantzen hasten, batez ere gu formalean aritzen gera lanean, eta nahiz eta esaten den dena gauza bera dela, ez da egia, gu kondizionante batzuk ditugu, gu kurrikulumak eta programak ditugu, derrigor bete beharrekoak, gustatu ala ez gustatu. Bueno, gero ez ditugu betetzen, baina bueno. Eta beste aldetikan ikusten genuen hezkuntzatik ekimen informalagoak bideratzea oso positiboa zela. Batez ere, hezkuntzatik elkartzen ginenean kolektibo desberdinak. Nik lan egiten dut 55 urtetik gorako ikasleekin. Eta lan egiten dut 18-19 urtekoekin. Eta lan ezagutzen ditut hezkuntzan ibiltzen diren pertsonak. Orduan, egin ditugunean ekimenak formaletik baina elkartzea kolektiboak ikusi dugu ikaskuntza oso esanguratsua dela, oso positiboa dela. Baina bakarrik egin daiteke momentu konkretu batean. Ikaskuntza informala edo inguruan eskolatik kanpo egiten diren ekimenetan, diferentzia handiena da sartzen direla oso agente desberdinak eta helburu desberdinekin. Bakoitzak ditu bere helburuak edo bere helburu asko, aldi berean. Baina aldi berean badakigu oso aberasgarria dela eta beharrezkoa dela hori mundu hortan mugitzea. Bestaldetik, ikusi genuen ez genuela asko jakiten. Hau da, ekimen asko daude, guk ezagutzen ez ditugunak. Orduan, hezkuntza formaletik animatu nahi baldin badugu jendea, gauza informaletara, behar dugu modurik horren berri izateko. Eta horregatik hasi ginen lantzen ikaskuntza sarea webgune bat besterik ez dena. Ez dauka adskripziorik. Ez dakigu nola joango geran garatzen, baina badakigu, adibidez niri ikasleek esaten didatenean zerbait egin nahi dutela kanpoan, nik ez diedala esan behar zer, baina nahi nuke bere jakitean nun bilatu. Eta orduan, ideia hortik handi joan. Maila hau osatzeko, mailan buelta asko eman duen, ez dut esaten pertsonen gandik, baizik eta ideiaren gandik, buelta asko eman duen mai bada, nahi genuen izatea amaieran, nahi genuen izatea euskeraz areto nagusian, naiz eta areto nagusia bagenekin ez genuela beteko, baina hori ez da importantea, baizik eta ematea bi hizkuntza daudenean tartean, euskerak izan behar duela hemen, lehentasunezkoa espazioetan, naiz eta gero espazioa ez den honena. Hori nik jartzen dut mai gainean, ze asko pentsatu dugun zerbait da, sensibilidade desberdinak daudelako tartean. Orduan, Gipuzkoan zerbait egiten baldin badugu, izan daiteke bi hizkuntzetan, 3 hizkuntzetan edo 10 hizkuntzetan, baina auki behar dugu sensibilidade berezi bat euskeraz egitearekiko. Gipuzkoan badagoelako masa handi bat euskeraz egin dezakeena edo zein ekimen. Baina, aldi berean, adibidez, eskolaz kanpoko jarduera asko aurra joaten direna gaztelaniaz dira Donostian. Eta hori oso deigarria da. Orduan, pixka bat, ideia hori buruan eta buelta asko eman ondoren, batez ere interesatzen zaigu mai honetan, kanpoan mugitzen diren, eskolatik kanpo mugitzen diren ekimenetan, ze sensibilidade dauden, ze tentsio dauden, eta nun dauden frikzio horiek, edo baita ere, nun dauden gauza honak eta alde ilunak. Eta horretarako, aurkeztuko dizkizuet maikideak, hemen Gorka Julio dugu, teketen sarean, sarean denbora asko luze darama gauza askori buruz hausnartzen, ikusten dut batez ere irakurri dizkizu dela sare eta horren hasiera, duela denbora askoko ekimenak edo pentsamenduak, beste leku batzuetatik etorritako teoriak eta bar. Eta sare ikaskuntza importantea da, eta sarean nola mobilizatu baita ere lokala. Xabier de la Maza da Konde de la Maza Twitterren,
bere ekimenak Donostin bereziki asko mugitzen dira, elikadurarekin edo gastronomiarekin lotuta gehien bat esango nukeen, ez eta ez izan bakarrik horiek, baina egia da Donostia gastronomia binomio bat osatu dutela, baita ere kritikoki ikus dezakeguna, baina baita ere balore berezi bat daukana, azkenean kulturan errotuta dagolako. Maite Goñiri esan diot, Euskal Jakintza sarean, bereziki bere partaidetza izatea, ez bakarrik hemen mailan ez dugulako egon behar bakarrik ekimenak sortzen dituztenak, baina baita ere ekimenetan parte hartzen degunok, ahots berean eta maila berean, naiz eta gero parte hartzea zailagoa den, ez zaudelako guzti sartuta hortan, gehiago mugitzen geralako formalean, eta Josi Sierra, baita ere askotan hitzein deulako Konozitigatik. Konoziti ekimena asko interesatzen zaiz, ez dago inon enkajatuta zehatzen mehatz, baizik eta da jendearekin hitz egin, jendearekin hitz egiten dezuna jarri sarean, eta nahi duenak ikusi, eta baita ere ez dalako lokala da alde batetik, ze jende lokala edo lokalki hemendi pasatzen den jendearekin egiten dezu harremana, baina aldi berean irekia da jende askoren elkarrizketa jasotzen ari dalako. Bai, ordizeko bai. Piztu mikroa. Orduan, interesgarria da, orain hitz egiten ari geranean ikaskuntza masiboaz eta hola, eta tokatu zaidalako bererekin eztabaidatzea horretaz. Ideia hori, iruditzen zaidalako interesgarria, ez dagolako enkajonatua programa edo klase baten barruan, baizik eta dira gauza sueltuak. Orduan, igual hasteko eskatuko dizuet, igual horrela ere, argitzeko pixka bat ekimen mota edo ze ikusten dezuen ekimen mota horietan, bai partaidetza, herri partaidetzaren inguruan, eta ze izan daitezken gakoak, behar bada lokalki pentsatuz, gure inguru fisikoan pentsatuz. Orduan gorko nahi zunean. Bueno, nire historia kontatu behizuet. Labur, nire jatorria mundu aktivistatik dator, mundu aktivista eta baita ere teknologianen alorrekoa, zen ingenieria informatikoa naiz, eta beti izan dut kezka hori. Orduan aktivismo mundutik jasotzen dut, bere beste teketen ez nintzen garaietatik, Indimedia Euskal Herrian parte hartzeagatik, eta horren sorreran laguntzeagatik apur bat, jende askorekin batera, Leioako leku konkretu batean, gaztetxe bat, gaur ez dagoena, hacklab bat, gainera, eta ia hor jaiotzen dateketen. Gero podcast bat dena, eta gero beste hainbat ekimen edabideekin zerikusia dutenak, baina horiek aparkatuko ditut, orain parte hartzen dut hainbat edabideetan, eta baita ere sortzen dugu hemengo irrati libre batean, eta osa izeneko programa bat, divertigarria edo ez, baina, hortxe do. Baina batez ere hitzein nahi dut, bi adarrei buruz. Alde batetik, ekimen edo leku batzuk parte hartzea sustatzen saiatzen direnak, eta hori dira adibidez Kabia eta Eraldalab. Kabia ez Beñatek lehengo gunean kontatu zuena, bertan ere parte hartu dut, baina nolabait Durangoko azokan Maiterekin batera antolatu ginen ekimen bat nun saiatzen gehan jendearen parte hartzea, bai enpresa pribatu, publiko, norbanako eta irekia den bat. Eta gero Eraldalab, konkretua, ekimen konkretu bezala, Donostian egin dena, aurten bigarren aldiz, aurrekoan ikastolarekin batera andoainen, eta aurten Olatutalkaren barnean hemengo arrantzaleko fradian, arrantzaleek ere eman zuten hasierako hitzaldi bat, oso politia, eta bueno. Baina batez ere, niri interesatzen zait ikustea ze flujo jarraitzen duen ez konversazioak, eta zergatik adibidez, Blog Soviet sortu ginen, hori Beñatek kontatu zuen, Blog Soviet da blog bat jendeak gogoa zuen bloga sortzeko. Eta guri iruditzen egun jendea empoderatzeko, teknologian alduntzeko, era txukun bazela, jendeari esatia, guazen blog bat sortzea zerotik, baina ez pentsatu wordpress.com edo blogger, baizik eta guazen sortzea, erostea denon artean zerbitzari bat, denok kudeatuko dugu eta gainera ikasiko dugu egiten, ez? Eta horrek sortu zuen olako komunitate bat, gero Bakaljau deitzen zena. Bakaljauek
bueno, Bakaljao izen ridikuloa da, baina bere logoa dauka, bere txampona, baina hor sortu zen bere komunidade konversazional bat eztabaidatzeko eta elkarrekin egoteko, ez? Eta hoitako batzuk orain sortu dugu Talaios izeneko kooperatiba bat, pentsatzen dugulako gauzak egite aldera etorkizunan ere beharrezkoa dela autonomia ekonomiko minimo bat izatea, eta hori ere garrantzua da. Talaios enpresa bat da, kooperatiba bat, ez da erabakia, ez da edozein modukoa, erabaki politikoa da, beste asko bezala, baina baita ere dator konversazio hauetatik eta parte hartze prozesu batetik 2 urte edo 5 bakoitza kalkulatuko du ze punturaino, baina bakoitzaren barruan sortzen den behar batetik abitzen da. Baina hori dena ekimen hauen ondorioz izan zen. Gero beste batzuk ere badaude, Wikifarra, adibidez, edo fish and chips deitzen genien ekimen batzuk, zirala gelditzeko, jendearekin egoteko eta elkarrezagutzeko sortutako ekimen informalak, ez? Baina horiek ere urrun gelditu dira blogosferaren garaian eta horrelako. Nik horrekin hasiko naiz. Beno, lehenik eta behin Ainoari eskerrak eman, gonbidapenagatik. Eta nik bi partetan banandu nahiko nuke sartu beharreko txapa. Alde batetik, oain dela 2008an, 3 bazkide, gastronomian inguruan, informazioz enpresagintza egin nuen, gero sartu nintzen Euskal Lehiakortasunerako Institutuan eta industria politikaren inguruan tesia hasi nuen, ez dakit zein momentutan entregatuko dudan, baina berez formazioz ekonomialaria naiz, baina afizioz ez dakit, bizitza ona eta gastronomia, bidaiak, eta ordan, horren inguruan talde bat bildu ginen, eta hasiera batetik, enpresa txiki bat sortu genuen, produktore txikiekin, merkaturatze prozesu horiek hobetzeko helburuarekin, ez? Produktore txikiekin hasi ginen, baina hasieratik enpresa, etzen enpresa normal bat izan, ze gure nahiak edo gure beste ideia batzu, lantzen hasteko, irrika sortu zitzaigun, ez? Eta orduan, aipatu daitezken ekimen hauetatik, adibidez, Pintxo San Blogs sortu genuen 2009ko udan, eta ni uste motivazio izan zela oso simplea, eta beste hirietan Beer San Blogs mugimendu horiek zeuden, eta gu esan genuen, Donostiar erara egingo dugu, eta egingo dugu Pintxo San Blogs. Lehenengo, ez dakit, bilkuran edo lehenengo kedadan, zumaitu ontzinean lehenengoan, hori da, ez dakit, 6-8 pertsona bildu ginen, ez? Hori izan zen, 2008ko uztailaren 4an, nire urte mugazian, eta justu egun horretan bildu ginen. Urrengo, bilkura izan genuen abuztuan, eta aldaketa etorri izan irailean, ez? Batean 6-8 pertsona izatetik bildu ginen 35. Eta orduan, nik gau hortan pasan egun guztia jendearen artean eta tabernetako kamarero eta kamareren artean pintxoak alde batetik bestera ematen. Orduan hor, eraldaketa prozesu bat eman zen, zesan genuen, 35 pertsona kalean biltzea, baina zertarako edo zen motibokin. 7 edo 8 izan da, automatismo hori edo espontaneidade hori, modu batean edo bestean, garatu indaitek, ez? Konfiantza hori euki ezakezulako, eta 7-8 pertsonen arteko tertulia bat sortu daitekelako, baina 35 pertsonekin taldeak sortzen dira, orduan zertako egiten dugu deialdi hori, ez? Eman zen urrengo pausoa izan zen, tematika bat eskusa bezala jartzea, eta tematika hori izan ziteken interneten inguruan, edo ez, edo analogikoan. Baina, garrantzitsuena urten joan etorriarekin izan da, internet izan dela plaza. Deialdiak egiteko, informazioa kontrastatzeko, jendea ezagutzeko, baina, hau da, gaiak izan zitezken,
ez dakiten, igoatzen den lehenengo hori egin genuela Davide Jorgekin, eta ea zergatik sukaldari bat, edo sukaldatzen zuen pertsonatek, zer interes ikusten zion interneti, ez? Eta bai egin ditugu merkataritza elektronikoaren inguruan, edo teknologiak eta hezkuntza nola batu daitezken ikusi dugu, baina bai, ekonomia hitz egin dugu, adineko jendearen inguruan bai aritu gera arkitekturari buruz, rebordinosekin pornoari buruz aritu ginen, hizkuntza hori da. Eta orduan, hau da, bilkura izan da, internet medio bezala edo teknologiak medio bezala, pixkanaka komunidade bat, edo plaza edo bakoitzak ulertu nahi, parte hartze hori bakoitzak nola ulertu nahi duen ikusteko sortu eginda, ez? Hori alde batetik, hau da, azkenean tertuliaren beste refundazio bat izan daiteke, medioak desberdinak izan dira. Hori horrela izan da, kudeak eta parte hori komentatu nahiko nuke, ez? Pintxo Sanbloksen kasuan, hau da, jendeak bakoitzak bere pintxoak ordaindu egiten ditu, urteak darama dazkigu 15-16 euro ordaintzen, hasiera batean gonbidatuek ere bere pintxoak ordaintzen zituzten. Baina ez dakit zein momentutan esan genuen, abintza por vergüenza, torera, nola jende agian Bilbotik handator ez diogu esango pintxoak ordaintzeko, ez? Eta hori ordaindu egiten genuen. Egondan, konplizidaderik handiena izan da, hau da, lehenengo bi denboraldietan ibiltzen gina nomadak bezala. Jendeari esaten, Donostiako taberna bakizu nahiko txikia direla, eta ordan, 30 pertsona edo 40 pertsona biltzeko, foioiak atutiplen. Eta orduan, izan zuen lehenengo, bestakete, asentamendua, izan zen, egin zen lehenengo esfortzu bat eta jatetxe edo taberna batzuekin hitz egitea izan zen. Hau da, esaten genuen, beira, Pintxo Sanblos tertulia hau da, hilabetero egiten da, jendak pintxoak ordaindu egiten ditu, ze, klaro, 2009an horlako bilkurak tabernariei esplikatzea zen, como estos frikis, hauek nondik anatatzen edo, kontsumituko dut, eta ordan, mira, kontsumitu ingo dugu, 30-40 pertsona etorriko gea, eta gai baten inguruan arituko gara, gonbidatu batzu daude, eta besta, nahi dutenean parte hartu dezakete. Eta lehenengo aurrera pauso handi hori izan zen, jatetxe, 3-4 jatetxeekin akordio batera iritsi ginela, denboraldi bat, irailetik ekainera bitarteko periodo horretan, guk lasaitasun hori eukitzeko, ez? Azken finean, lekurik gabe, jendea hemen Donostian biltza, hau ez da Kadiz, orduan, jendea biltzan kalean biltzeko, zailtasunak zeuden, ez? Perio baten patrozinatzaile bat euki genuen, baina, esfortzu komertziala alde horretatik ez da egin. Organizatzen egun talderako, gure interpretazioa da, jatetxek esfortzua egiten dutela 15-16 euro horretan, ematen dituzten pintxoak eta platerak oso ondo daudela, kasuan batzutan ez dakigu nola lortu egun mirari hori, eta orduan egiten duguna da, komidatu bat, bi edo, 3 daude, gure boltsikotik ordaintzen dugu. Hor, egondan, tensio handi batean sartu da aurten, organizatzaileen taldeak, gure kasuan, lan asko geneukalako eta orduan, azkenengo momentuan, bi alditan, erori egin dira eta erreakzio kapazitaterik gabe geratu gera, ez? Eta orduan, momentu enten, hau da, urren gurtari begira gauza batzu erreplantatu behar ditugu, eta gero bestalde, beti izan dugu konflikto bat euskararen plantamenduarekin. Ze, oain dela ja bi urte, egin nahi genuna zen behintzat Pintxo Sanblosen sesioen erdia, bat gora, bat bera, euskeraz izatea, baina horten lortu eguna da bi egitea, ez? Motibo desberdinak egon daitezke, horren inguruan,
askotan izan daiteke ditugun tematikaren inguruan jendeak, bueno, edo parte hartu dezaketen gonbidatuek, euskara ez dutela menperatzen, eta gero beste kasu batzuetan, etorri daiteken jendearen gehiengoa, euskara ez duela ondo menperatzen, ulermenaren partez. Orduan, alde hortatik, beti dudan egoten gea, eta oraingoz, zenbakiak hor daude, naiz eta erdia, beti hor daukagun, momentu honetan edo denboraldi honetan, bi egin ditugu euskeraz. Beste proiektu bat, aipatzekotan, eta partaidetzaren inguruan, ez modu honetan, Pintxo San Blos, divulgazioaren inguruan, uden gaiak, interesgarriagoak edo izan daitezke, eta partaidetzaren ingurutik, erronka bat suposatzen dute, eta gero, gestio aldetik, nahiko erresa da, ez duelako, errekurso handirik mobilizatzen, baina bai gero, jendea lotzen, konbokatoriak egiten, hor denbora juten da, ez? Aipatu dezakean beste proiektua izan daiteke musika parkean, ez dakit ezagutzen dut zuten, baina musika parkean joain dela urte batzutatik, berriro, Pintxo San Blos osatzen dugun talde horretan, horietarik 3 Londresen bizi izan du ginen. Eta orduan, nola Londresen bizi ginen esan genuen, oso ondo pasa genuenan, parketan lasai eseri, lasai den eta lasai jan genezaken, hemen zergatik ez. Eta hortik aurrea, Pintxo San Blos aizen urte berean egin genuen piknik bat, eta piknik hori evoluzionatu intzen 2010 urtean olatu talkaren inguruan, esan zuten, hiritarrak planteamenduak inditzazkete, eta orduan, zuen ideiak bota. Eta gu esan genuen, beira, pasaden uran egin genuen piknik bat, eta bain nahiko genukena da, musika alderdi hori sartu, ez? Eta hor laguntza txiki bat izan ez geho, guk egingo eguna da, konbokatoria, bideoa, webuna dana gure kontu baino. Horria, momentu enten ez genekien, ez? Baina aurre ikusten genuen, musika talde batekin kontaktuan sartzea. Alderdi teknikoa ordaintza, gastu minimoat edukiko balukela, ez? Eta orduan, 2010an horrela ginen, eta azkar, Donostia kultura barneko jendeakin kontaktu ona izan genuen, bai alderdi komunikaziotik, Mikel Iturrirekin, eta baita ere kulturetxe desberdinetako jendearekin. Eta orduan, 2010an 3 saio egin genituen. 3 saio horietan, jendeak parte hartu intzuen, ondo komunikatu intzen, eta ja 2011tik aurrera, modu erregular batean, denboraldia sortu egin genuen, apiriletik irailera, ez? Esan behar dizuet, organizazio aldetik, hau da, patrozinatzaileak bilatzea eta publizitatea bilatzea urtetik urtera okerrago dijoala, ez? Eta orduan, aurten, guk hartu egun erabaki bat izan da, musika parkean finantziazio publikoa dago eta pribatuago, eta pribatuagoen zentzuan da, gure, organizatzaileen poltsikotik ateratzen den dirua. Eta orduan, hartu egun erabakia da, enpresa pribatuek ez dutela parte hartuko musika parkean diru laguntzarik jartzen ez badute, hau da. Guk gure dirua jarriagu, udaletxeak diru bat jartzen du, eta orduan ez teguna egingo da, oi hartzun bat daukan proiektu baten, enpresa pribatu baten marka edo gauza sartzea gratis eta more. Zergatik, azken finean azkenengo urtetan, gure poltsikoetatik, gure lan ordua kontatu gabe, 8.000 euro urtero jarri ditugu. Eta orduan, aurten tensio batera iritsi, eta zergatik, pasaren urtetan, Intermonox famekin eraikitako erlazio hori, pixka bat aldatu egu, aurten guazigea garagarduak saltzen. Zebestela, guk genekien, udaletxearekin hitz egin da, bere finantziazio limita zeintzu zian,
gu bagenekien seguruenik eta publizidade edo patrozinioaren nondik norakoak jakin da bagenekien noraino iritsi gintezken, eta ordan horre ondan aldaketa bat da, guk aurten saltzen hasi gela, 8.000 euroko galera horiei, pixkanaka, buelta ematen hasteko, ez. Hainoakin hitz egiten, hoi da, bai. Alde hortatik ez dutena galdetu, baina hor, zergatik agian izan duen hori hartzun gehiago musika parkean, Pintxo San Blos baino, guztiz ados nago alde batetik, hainoakin da, toma de espazio publiko, parketan jende asko ikusten bada, jendea interesatu egiten da. Horrelako mugimenduek modu espontano baten jendearen, ez dakit, kuriosidadea sortze dute. Pintxo San Blos, tabernetan denez, edo zu internet gainean zaude, edo konbokatorian gainean zaude, edo bestela etzea enteratzen, ez. Gero bai, medioetan oi hartzuna handi izan du, pasen urtetik Diario Basko dago, eta ni uste erreperkusioa izan dezakela, baino nire gogeta pertsonala da, espazio publikoen hartze hori definitiboa izan dela, gaur egun daukan ezagura maila izateko. Bai, nik kontatu behar dizudana pixka bat hori desberdina da, zenien aiz hor ekimen baten o konkretu baten bultzatzaile, baina sariren bat eman beharko balitz edo budget bat guain modan, oso modan dago hezkuntzan, zerbait lortzen balin bezu nivel bat, emate izue sari bat, eta gero beste bat, eta hola, nik eukiko nituzke, egongo nitzeke goiko nivelen, ze ondan hau, Pintxo zen blog zazirati musika parkean, blog sovietean, Durangoko kabian, konofitiko, hortan, denetan parte oso aktiboa hartuz, ez da, ordu nik aktivista baino gehiago parte hartzaile zutzuen hau zue. Eta mankorra, manta zabaltzazu. Orduan, baino gero, horrelako kontuetatik nahi beti ateratzen zaiten edo sortzen zaiten gogoeta da, nik ikasketa eta leheno goizean zehar hitzeindako guztian adi-adi naiz. Ikasketa formala eta informalen arteko suposatzen den gatazka hori edo dagoen gatazka horretan sartu gabe, nik uste oso importantea dela gauza horiek guztiak irakaskuntzan txertatzea. Eta esan nahi dut hori, zeneri nik egin dituan karrerak eta horietaz aparte, bizitzan asko gehiago ikasi dut egindako, azken urteetan egindako ekimen horietatik. Eta ez hori bakarrik, denetatik eraman dut zerbait, eman dut pixka bat, baina ere asko jaso dut, eta batez ere, batzuk saretik abiatu diren ekimen horietatik, gero hemen gaude denak, eta azkenean bagia. Ez gea ezagunak bakarrik, gea pertsonak, lagunak gea, norbaitek ekimen bat egin behar badu, edo aurrera eraman behar badu, beste baten laguntza jasotzen du, eta hori begibistakoa da, ikusten malin badezue maila hau ere, usten dut oso begibistakoa dela, hori, eta nahi hori asko interesatzen zait hezkuntzara eramatea. Eta beti saiatu naiz, eta guain gogoeta egiten ari nintzela, kontatu naiz, urte askotatik, ez bakarrik sarean nagoenetik, ze nik guain dela 20 urte hasi nintzenen irakaskuntzan, egin nuen ekimen bat urtetan zehar, eta eamaten itun bai ikasleak, bai guraso guztiak antzerkira, ostiral gauetan. Eta hue bai etzala ez eskolako ekimen bat, ez ezer, ni pasatzen itzen gelazkela, zein apuntatuta zeon, dirue jasotzen nuen, ordainketak egiten nituen, hori ikastolan egiten nuen, baino, ez zeuken zeikusik ikastolareko ekimen horrekin, bai, ikastolaren markoaren barruan, komunitatea osatzeko, ez? Eta gero tortzen ginen ikaslekin, gure orduzkanpo eta bar, antzerkietara Donostira, eta horrelako ekimenak, irakasle guztiok noiz edo noiz egin dituen horrelakoak. Ordu nire kezka hortik entzuan, zijoan, aspalditik, eta sare kontu honetan eta ikateak, eta pixka bat ezautzen zuenak, badakizu ezein da nire ibilbidea edo zein izan dan, bai Euskal Jakintzatik hasita, batxiergo bian, bloga eta proiektua, jakintza ikastolakoa, saiatzen naizena da eskola orduak anekdota bat izatea. Ez geratzea eskola orduetan, baizik egiten dituzten lan guztiek irautea 24 ordu 7 egunetan zehar, ez? Ikaste hori aktiboa izatea eta ikaste hori mugaezina edo mugari gabekoa izatea. Eta horren lekuko dira, adibidez aurten egon dira ikasle taldeak,
kanpaina aurretik politiko buru guztiak elkarrizketatzen, hasita Laura Mintegi edo bukatuta Pepetik edo pasatuta Urkullu, edo partidu guztietako buruak, niri asko ez importanteago iruditzen zaidalako gaia edo eduki kontzeptualak edo klasean eman beharreko gauzak baino asko ez interesgarriagoak iruditu zaizkialako beti horrelako espazioak sortzea errespetua izango dutenak, ikasleak ikasiko dutenak, trena hartu, norbait faiatzen balin badien nola kudeatu, nola bisatu azken orduan, trenan gehitzen balin badira gereatu diren bezala bomba mehatxu eukita eta ez dakitela nola bisatu ebarginan hori, adibidez hori elkarrizketa egiteko, nola moldatuko diran bata besteai lortu telefonoak abisatzeko, juteko eta horrelako kontuak, ez? Nei orduan eta hori dena gaur goizean entzundako horretatik asko etorri zaizkit horrelako ekimenak gogora. Eta baita, azken finean, ni saiatzen naiz baita gaurko hitzarekin eta horrelako kontuekin baita, ikaskuntza informal hori formalean txertatzen. Orduan bai gustatuko litzaidake, eta ja honekin bukatzen dut, ia nola, Mikelek proposatzen zuen horren hildotik, ez, orain hausnarketa garaia balin bada, aldaketa garaia balin bada, nik behintzat erronka botako nuke pixka bat, hor hezkuntzan eta hau denon artean egin beharreko zerbait da, aldaketa, hori garbi dago. Hori garbi dago, hemen itzein da, irakasleok, alde batetik, ditugu gure estrategiak ez aldatzeko, ez badugu aldatu nahi, edo mantendu nahi balin badugu gure tokian, baina baita ezin da inor geratu atzean, ez irakasleok, baina ez da planak egiten dituztenak eta horiek denak. Eta nahi pena ematen dit horrelako egoerak beti lagurtez behin bat etorri bestea jun, azkenen aprobetxatzea he venido a hablar de mi libro eta jartzeko gutxi gora bera hori. Nahi ditut benetako asmoak eta benetako aldaketak eta ber hori pixka gustatuko litzaidake gero horren inguruan pixka bat hitzitea. Eskerrik asko Maite. Anilak ikasketa kooperatiboa den eta... Baina mikro. Hartu. Nik egia esan, non izan da? Bai, botella. Bai. Bueno, Mikel, zuk zer dakizu konozitiz? La ciudad del conocimiento, Mikel. Ni puta idea. Siempre quedará grabado, ¿no? Sí. Bueno, barkatu. Zer irakurri dut, bai. Bai, zer irakurri duzu. Zer nahi zenuke jakin? Zer den, bai. Bitu, alduzu piztu hor, YouTubeen Maite Goñi ikaskide amairuan. Dios! Bueno, nik azkenengo urteetan saiatu naiz, Maite, sentitzen borratuko dut berehala, Badakizu inoiz ez dizutela baimena ematen. Bueno, baina baimeni gabe, esto es un robau, no es un posau. Bueno, nik azkenengo 7 urteetan saiatu naiz nire kontakizuna aberasten. Pentsatu dudalako hitz egiteaz gain, Bai. eta idazteaz gain uste dut ere multimediarekin aberastu behar dugula gure arteko elkarrizketa eta gure ikasketa. Justo horren aurreko tuitean, pasadan astean, ikas Navarren egindako gauzatxo bat jarri nuen, nire berremezkla, ikaskide, bai. Bueno, berdin dio, konozitira jun, eta goiti bigarrena da. Izun zera, bueno, gehiegi. Konoziti, ikaskide konoziti bun. Bueno, Mikelek behin edo behin begiratu badu, zuetariko norbaitek ikusi du konoziti behin edo behin? Zer nahi zenuke jakin Marisol? Zer den, zer deitzen dizuzuk hori? Bueno, konoziti niretza da, ikasteko balio didan nire ingurune pertsonal automatizatua. Hasi zen nik karrera duela urte batzuk, hasi nintzenean apunteak hartzeko blog bat bezala erabiltzen nuen, eta justo Gorka Juliorekin izan nuen blogak egiteko ikastaro bat, 2006an, aku urteetan. Maitek,
santua ez dago egi santurik, egi borobila da. Elkarren gandik ikasi dugu eta elkarri ematen jaso eta eman dugu. Adibidez, Ainoa, izan nuen egun batetan gantxo bezala Jordi Adel elkarrizketatzeko. Eta orduan Ainoak esan zen, da nik ze galdetuko diot gizu. Bueno, berdin diozu galdetu eta berak hitz egingo du. Orduan, Konoziti niretzat izan da aitzaki bat gana hurbiltzeko, galderak egiteko eta hitz egiteko. Eta pertsona hoiek zekitena, lehen da bizi neuk ikasteko, Gorka Juliori ere egin nion elkarrizketa bat, gogoratzen duzu kamera txiki batekin, eta horrekin hasi nintzen jendeak esaten duena plazaratzen eta ikasten. Egia esan, informala ez, guztiz pertsonalizatua izan den ekintza bat izan da. Kasu honetan, alduzu bajatu pixkatxo bat aurkezpen honetan, hor nahi baduzu, nik pixka bat aitortu egin dut nola hasi zen hau. Eta etzen besterik izan, hori, zuko eskutarten daukazun blog hori bezala, hasi idazten, gero eta aberatsago, niretzat aberasgarria izan da, eta suposatzen dut jende gehiagorentzat izango zela. Baina barkatu, erabiltza holan, baina alduz aurkezpen honetan, nik pixka bat aurkezpenean Google Docs, bueno bai, jarri Jordiren minutu erdi bat. Beitu, ez dakit entzungo den. Bale. Bueno, tipo hau espaduzu ezagutzen, baino askoz interesgarriagoa da. Jordi Adelek pixka bat eman zigun, uste dut den hori eman zigula pista. Bien, un play o personal learning environment es un enfoque del aprendizaje. Entonces, yo de un play haría una primera rama de presupuestos teóricos, ¿no? Es decir, definición, qué es, para qué es bueno, para qué no es bueno, por qué se habla de plays, qué virtualidades tiene, cuáles no, etcétera. Y otra rama que ahora desarrollaré sobre las partes o componentes. Entonces, Jordi, que momentu horretan ikusten baduzue paper baten gainean ari da idazten, eta paper horretan jartzen ditu bere urteetan, bera Castelloneko Unibertsitatean katedradun irakaslea da, orden 10 minututan berak gai batetaz dakien guztia kontatzen du. Nik ezer ordaindu gabe eta jakinda Creative Commons bezala lizentziatuko nuela, hartu nuen hori bere jakituria, adierazi nuen kontzeptu mapa batetan, lehen Juanjok galdetzen zuen, mapak behar ditugu, bai, mapak behar ditugu jakiteko nondik noragoa zen, eta niretzat, egia esan, ikasteko modu oso argigarria da. Ikusten baduzue 2 minutu aurrerago bideo honetan, berak hori zirriborratu duen hori, nire ikuspegitik, nire galbaetik pasatuta, konpartitu egin dut. Hor ikusi dezakezu, ezta? Orduan, azken finean, Konoziti bihurtu da, kontakizun, nola esango genuke, la narrazion textual, tipo batek kontatzen duen ideia bat, adierazi modu grafiko batean, eta jendeari itzuli, ez bakarrik Jordik playeri buruz esaten duena, baizik eta berak momentu horretan burua nola daukan antolatuta, eskaneatuta bezala, ezta? Ni saiatu naiz, hemen, bideo honetan, berak kontatzen duen artean, ze kontzeptu eta ze harreman, ze erlazio dauzkan kontzeptuen artean. Azkenean, ez dauka beste meritorik, pertsona jakintxu baten gana joan. Mikel, ¿tienes algo que decir? Así de cosas. Entonces, de todas esas cosas, hartu zerbait, saiatu Mikelek buruan dituen hoiek adierazten eta modu antolatu batetan jendeari itzultzen. Egia esan, nik ikasi dut gauzazko. Lagunen artean asko ikasten dela, lagunei galdezka zuk uste duzun baino askoz gehiago dakitela, eta lagunek ere emankor eta eskuzabal ematen dutela dakitena, eta orduen, nik azken batean suerte izan dut jende honen gana hurbildu eta euren baietza jaso. Ez kasu guztietan, Maite? Hau, off the record, Maiterekin kostatu zaite, Bueno, Maiteri barkatu diote,
Eta onartu diot, eta badakit, Euskal Jakintza asko daukala ez bakarrik buruan, baizik eta bere bloget. Orduan, azkenean, jendeak eman egiten du, gustora ematen du, eta hori, Commons bezala lizentziatuta, askoz ekarpen gehiago jasotzen dituzu bueltan. Ez dakit beste, dik esan dezakedan. Venga ba. Informal total. Usteet gai asko, egia esan hori izan gainera asmoa, ateratzea ari desberdinak, ze ari pilo bat dago, hitz egiten da ikaskuntza informalari buruz dena gauza bat izango baliz bezala. Baina lerro pilo bat dago eta lerro horiek batzuk tentsionatzen dira, beste batzuk pertsonalagoak dira. Ezakit, aipatu diren eta behar bada zuka ohar batzuk hartu dituzula ikusi eta nola lehenago gutxiagoi. Hain nintzani zugu bezala Josi mapak behiratzen, enekin elkarrekin ibili zinetela ikasten eta irakasten. Hor badaude elementu batzuk garrantzitsuak alde batetik dago ekimen pertsonala izan daiteken akaso guztietan, pertsonal hori gero agian kolektibizatu egiten da, baina egia da pertsonaren ideia hori kolektibizatzea ez dela gauza erresa, eta orduan biltzea norekin kolektibizatu horrek azkenean funts bat edo zerbait garapen bat izan dezan. Ikusi dezuen bezala bai Gorkak eta bai Xabierrek aipatu dute nolabait kristalizatu dutela erakunde pribatu batean, esan daiteke pribatua dela erakunde batera bai. Eta batzuetan hori ere mai gaineratzea konbeni da, ze batzuetan ematen du ikaskuntza informala dela gauza bat, pasako dena, eta ez da hola. Eta komplikazioa da dena espazioak, aipatu dezue, guneak espazioak importanteak dira, gehienak pribatuak direlako, eta orduan mesedez eske jun behar izaten dezulako espazioak lortzeko, pribatuak baldin badira espazioak kondizionante batzuk daude, gu ezin egon kalea, musika parkean hainbat aldiz bertan bera geratu da eguraldi txarragatik. Gu baditugu lokalki kondizionante batzuk eta zailtasun batzuk horretarako. Eta interesgarri iruditzen zait ikuspegi hori ez, nola zuek hasieratik sortu zenuten, gutxi gora bera hasieratik enpresa bat, baita ere gulertzen dut enpresa esperimentatzeko. Bai, baina hori da, baina bai musika parkean proiektuan, bai Pintxo San Blogs, baita Deklaton Klabeko aktibidadeak irabazi asmori gabeko elkarte baten parte dira. Ez dira gure enpresa, guk momentu enten Delifanart, justo hain dela azte gutxi alde batera utziko dugu, hau da, aktibidadei gabe geratu da, eta gure enpresa la salsera da. Baina irabazi asmori gabeko asunto horietan, beti, eman nahi izan diogu instituzio kobertura bat, beti ere kanpotikan errekursoak lortzeko, ez dakite, edo seriotasun, edo erresponsabilidade itxurari lortu daitekela. Eta gero, Gorkaren... Pertsonari ere zaiolako diru laguntzarik. Eta gero askotan... Pertsonalak ez dira diru laguntzak, ez? Inoiz. Oso zaila dira lortzeko. Ez eta askotan, gastronomia inguruan, divulgazio egin izan ohi dugunan, ez dugu marka baten gainean egin, baizik eta interes handiago genukan, denominazio edo izendapen batekin egitea azkenan gauza orokorragoak esplikatzeko eta ez markak bere gauzak saltzeko. Baina egia da, gizarte mailan edozein proiektu informal, edo gehiengo batek deitzen dien proiektu informal horietarako, badago tendentzia eta nik guztiz aurkana gau da. Nahiz eta nire denbora librean egin, guzti izan daiteken labore profesional bat izan daiteke. Eta horretarako kudeaketa ona eduki behar da. Eta nik gehiago esango nuke, enpresa batek behar duen, baina kudeaketa zorrotzagoa behar du, animo gabeko ekimen bat zebestela, eta tamalez, askotan gertatzen da, bizitza laburra izaten dutela. Orduan, tensio hori guk hasieratik aurrikusi genuen, eta horregatik sortu genuen, animo irabazi asmori gabeko erakunde bat, nun baliabideak behar genituen, epe ertain edo luzera hori mantentzeko, eta hala ere zailtasun handia ditugu, baina
Hau da, nahi bagorkak izan duen evoluzioa logiko, desberdina izanik, guztiz logikoa iruditzen zaiz, azken finean, proiektuak atzetikan esfortzu asko daukate, esfortzu pertsonala, eta baliabide esfortzu, eta nonbaitetik lortu behar dira azkenan baliabide. Nik ikusten detelako enpresa baita ere esperimentatzeko bide bat, bezala, Bueno, ez dut ikusten hori, enpresa mota ere, eta enpresa baita ere egiten dire enpresa multzoak edo taldeak, bueno, klusterrak eta lakoak ere bai. Baina, bueno, elkarte nola baitekoak, eta, bueno, interesatzen zitzaidan, orzuk aipatu duzun, lerro hori, ze agian jende asko interesatuko litzaioke, agian ez, enpresa mundutik gertuago sentitzen den, igual, gertuago sentitzen zate berez, mundu horretatik zatoztelako. Baizik eta agian, enpresa mundutik ez datorren jendearentzat ulertzeko pizka bat, ibilbide posible bat bezala, edo, ez? Bueno, ni kontatuko dizuet, individua izatetik, blogarekin eta nire ikasketa prozesu pertsonaletik, pauso bat ematea erabaki nuen, momentu batean, eta esan nuen, hau ez dut bakarrik egin nahi, eta gainera jende gehiago implikatu nahi dut, orduan marronatu nituen, eta saiatu nintzen komunitate bat sortzen. Nituen kezkak eta ikusten nuen beste jende asko partekatze zituela, eta behin baino gehiagotan saiatu naiz komunitate bat eraikitzen. Eta azkenean eman zen, eta hori da pixka bat Bakaljau izan nahi duena, berriro ere izan erredikuluarekin eta bere historia guztiarekin. Zergatik da, kaz da, Bueno, bai, Bakaljau mitoa, dala oso politia da, zen, karo, historia bat sortzen duzu, ez? Identitate bat eraikitzen dezunean, zerotik eraikitzera bazoaz, joko bat egin ginun, eta izan zen, Bakaljau zan irla bat, mitikoa, arrantzale euskaluna joaten zienean arrantzatzea bakaiuta, han kartografietan agertzen zena, ezta? Baina gezurra zen, hau zan, mapetan agertzen zen, baina ez zen existitzen berez. Orduan, Bakaljau da metafora bat interneta dena. Ematen du ez dela, baina oso benetakoa da. Askotan egiten dugu ziber eta virtualaren arteko ezberdintasuna, eta virtualidade hori gezurrezkoa da gaur egun, virtuala egia da, egia virtuala den bezala. Esan nahi da guztiz fisikoa da. Eta bueno, hori hartuta, eta joko hori, asmatu ginen kosmogonia guzti bat, himno bat eta dena, oso divertida. Eta hori da zez den Bakaljau. Gero komunitate reala, biltzen dena, eztabaidatzen duena, izen eta bizenak dituena, bakoitzak erabaki dezakena egon edo ez, hori da Bakaljaukarekin. Bai, hori duen ezberdintasuna hor dago. Bere txamponare badauka, dala badokamairu, ez dokamairu, ez badokamairu hor kontra beti, eta bakizu, bueno. Orduan, pauso individualetik kolektiboa lehenengo aldiz hor ematen da, eta hori mantentzen da, ez daka forma juridikorik, baina nolabait kobertura, ekimenak egiteko kobertura ematen diguna Bakaljau da, berez. Hau da, eraldarabek antolatzen du, Taraiosen dagoen jende parte bat, baina Bakaljau da antolatzailea, berez. Hori da ideia orokorra. Edo zeinek erabili dezaken gauza bada, Gainera, mitoan esaten dugu, nahi izan ez gero zu ere bazera. Orduan, erabili logoa, erabili gauza raroa da. Hori dator, eztabaida zea batetik, eta alba ezue udarako bi gomendio, bi liburu txiki, bata Lorenz de Arabiaren liburu txiki bat, emango dizuet, Lorenz de Arabia nola egin zuen, irabazteko, gerra, eta beste bat, alde zuela, gazteraz badakit, La era del diamante, manual para jovencitas, da etorkizuna erakusten digun zientzia fiziozko liburu txiki bat, hori handiagoa da, eta, ziberpunk mundutik eta heteronimoen erabileraz, identitate ezberdinen erabileraren inguruan eztabaida bat suertatu zen, eta Bakaljau hori da, pixka bat horren, mito horren kristalizazioa, pixka bat. Baina, sakonduz pixka bat hemen hitz egiten diren gauzen inguruan, niri oso garantzua iruditzen zait, gu erabiltzen dugu askotan Bakaljau gauzak egiteko, nahiz eta elkarte bat ez izan sikiera, baina elkarte baten izaera hartzen duena momentu batean, baina guk Talaio sortu ginen hori ere posible egiteko, hau da, finantziazio bideo batzuk ere lortuko ditugu hortik, eta gero posible egingo dutenak horietan laguntzea, beste ekimen horietan laguntzea, baina baita ere bizitza egituratzea. Eta guretzako guk egituratu nahi dugu gure inguruan,
bai guretzako, baina bai gure ingurunearentzako eta hori izatea gizartea ere egituratzen, bestera batea egituratzen laguntzeko ideiak ematen dituen ekimen bat da Talaioz ere. Osea, enpresa bat baino gehiago da, horregatik ere da kooperatiba, kontatu dut, baina bueno. Baina batez ere, aipatu nahi nuen edo nabarmendu nahi duen, espazio, alde batetik blogaren garrantzia, berriro azpimarratu, eta beste hitz egin den gauza bat, espazio publikoen erabilera. Zergatik ez erabili espazio publikoak? Ni gustet, gainera oso zilegi dela, gainera ekimen horrek gizartean eragin positibo bat izango badu, erabiltzea espazio publiko horiek, bai elkarte, bai pertsona norbarako, eta urte askotan inkluso egonda fobia bat hori horrela izatea, eta orain pixka bat irikitzen ari da, eta berriro badago joera bat espazio publiko horiek erabiltzeko, baina esango nuke gehiago egin behar dela. Eta bestea, blogaren garrantzia. Tontakeri bada, edo tontakeri bat iruditu aldu. Baina bloga da, psikologikoki pertsona bat eraldatzeko gehien balio du, nik ez ezagutzen, nik psikologotan ahorratu dut, uste dut, aurreztu dela bloga izateagatik, eta jende asko badakit bere bizitza aldatu dela blog bat izateagatik. Eta zergatik? Igual gero hezkuntzarekin harremana dauka, eta pleekin, eta pelenearekin, zen blog batek behartzen zaitu irakurtzea, asko irakurtzea, iturriz berdinetatik, eta horretarako menderatu behar dituzu baita ere teknologia batzuk. Hausnarketa prozesu bat abitzen duzugan, eta hausnarketa hori garatzen duzu zure barruan, baina ez zuretzako bakarrik, beste batzuei aurkezteko beraz, zabaltzera zoaz, eta gainea hor kudeaketa prozesua dago. Hori dena tresna simple batean, blog batean. Nahi izan ez gero 5 minututan egiten dezun hortan. Baina gainera, komunitate batean txertatzen dizuna, edo zuen interes berdina dituen pertsonekin batera zehatu dezakezuna. Orduan, netzako, zerbait azpimarratu behar banu, hemen ekimen honetan, da blogaren garrantzia. Asko urtzen ze galdera egitea, Baina botako du nola bezala, beste da, 3 lan lerro dira. Bata da, tresnak eta garapena, informatika aldetik, tresnak implantatu eta garapen propiak egitea. Beste bada, formakuntza eta alduntzea, formazio bai pribatu zen publikoa kasu batzuetan, eta baita ere alduntze prozesuak, alduntze prozesuak, jun tokitara, jendearekin egon eta hor gelditzea ezagutza, ez dugu nahi, gu prescindible izatea nahi dugu, hori dator gure saren logikarekin sare banatua gustatzen zaizkigu. Guk lagundu dezakegu, baina gero aldela joaten gera, eta gero behar bagaitu zuen berriro etorri, baina aldela hor gelditzea. Eta azkenekoa da, zailagoa azaltzen, estrategia eta analisi atala, dala informazio iturri pila bat azertzen ditugu egunero, eta saiatz 200 baino gehiago, eta saiatzea hortik gutzako informazio ezagutza sortzen, eta baita ere gure bezeroentzako. Eta analisia, sare sozialen analisian oinarrituta, ez Twitter, Facebook, ez baizik, eta sare sozialen analisian oinarritua beste estrategia badela, hori ikerketa batzuk egiten ditugu guretzako, eta baita ere gure bezeroentzako. Listo. Ja, ez dut txapa gehiago sartu. Horra, ipatzen nuen horretera da, dakazuela alderdi jostagarri bat, oso digarri egin zait, oso jostagarriak direla funtsean enpresa edo erakunde horiek, ez? Alde batetik da ekimen pertsona, baina baita ere dagoela jolas, bai, denon kasuan dagoela hori, bitxea iruditu zait. Agian guk ez daukaguna hezkuntzan. Nei iruditzen zait, sortu behar ditugula egiturak bizitzea merezi dute, zure bizitza merezi dutenak. Jende guztiak ezin du hori egin, eta hori ulertu behar da gainera, eta nik esango nuke gizartearen jende parte handi batek ezin duela egin. Batzutan, eta gehienetan hala da arazo askorengatik, ez? Baina alba da, sortu behar ditugu olako egiturak, nun zure bizitzari arrazoia, zentzua emango jozuna, alde zula, badakit hain zaila dela hori egitea kasu batzuetan, eta horregatik hori ere konsiente eta eduki behar dugu, eta nik uste zuretzako nahi dezuna besteentzako lortzen lagundu behar dezula. Behar bada hori da aldea. Hortik bai, ez dakite, baina beste kontzeptu bat ateatzen da, Josi ez dauka plazerra lehenagotik ezagutzeko. Konozitik gaitezen, hori da. Baina hemen bago, ez dakite,
erronka bezala da noraino pertsonak beraien lana edo grinaren bitartez noraino iritsi daitezkeen, ez? Ze hor dago lidertza puntu bat edo lidergo puntu bat edo behintzat erresponsable izateko eta arduratxo izateko norberaren edo besten proiektuekin. Maiteren kasua oso gertu daukat, Gorkaren ekimenak ezagutzen ditut, eta ni neurea guztiet ezagutzen ditu dela, eta eramaten diguten denbora da, esaten denean gustoko ditugun eta nahi dugun bizitza aurrera eramateko proiektuak izan behar direla, atzetik edo aurretik esan behar dena da, denbora asko ematen dutela eta esaten den trabesia de la muerte edo horiek asko izaten direla. Orduan, horregatik ez dakit, horrelako proiektua plantatzen dienean, bat, aurrera daitezke, bai, baina bi, zein tamaino edo impactorekin eta zenbat denborarekin. Askotan maite ikusten dut, venga, torri, jun, hau inber da, tal, eta askotan galdetu behar dugu, bueno, eta maite egongo ez balitz, guk askotan ebai, Gorkak esan duen moduan, izan dugun enpresa barnean alduntzeko prozesu horiek izan ditugunean, askotan nahiko frustrantea izan da, zuk alde batea utzi, benga, honeaino, ustez, ikasketa prozesu hori eman dezu, baina gero alde batera jun, eta moteldu egiten diela gauzak, ez? Ordan, beti, kezka hori beti izaten da. Guk proiektuak aurrera eman ditugu, jende involukratzen da, baina noraino, ez? Edo, ze kapazitatea daukagu eta zenbat denbora zer mantendu daitezkeen. Bueno, aipatu nazulako, esan ere, eta adibide txiki. Maiteren egunak ez dakit, 28 ordu dituen edo berroita. Baina beti beranduta gaizki, baina bueno. Baina gaurko hitza jartzen, bai. Baina justu horren inguruan baita, hausnarketa hori oso interesgarria iruditzen zaitez, lehengo batean Ainoak erantzun zuen nire partez Twitterren, olako eztabaida batean, ez? Esaten zuten, bai, gaurko hitzagatik adibidez, nik enun erantzun egi esateko. Esaten zuten, bai, horrelako ekimenak, eta ez dakizzer, eta gaina doainekoak, eta abar, eta Ainoak esaten zuen, bueno, zuk esan zenuen, ez ditut, zure hitzak esan behar. Ez erresa dela esatia, eta, eta esatezu, bai, baina hori da, ez dezulako kontabilizatzen Maiteren denbora, lan denbora. Esan nahi, bai, guk disfrutatzen dugu egiten dugunarekin, baina Maitere disfrutatzen dugu ez ere egin gabe, edo ez dakit, edo sofan botata, bai, mikroa pasako, igual, bitu, Mikel. Hori ez da zenbatzen ekimen informaletan. Eta askotan egia da, hitz egiten dela Baitere, eta esango dit horrela. Enpresia batzu kritikatzen direla jakin gabe, ze alegin egiten dan atzetikan. Zea, nola esango nuke, funtzionarioen distantzia komodo honetatik. Gu soldata badokagolako eta hori. Nik uste dut orain esan duzula hitz klabea, ez? Soldatarena. Krisi potolo garai hauetan, hau da paradigma aldaketa hitzela, hau ez da 83koa eta bar, ekonomia aipatu beharko genuke, bai? Esaten da bi ekonomi mota daudela. Lanaren ekonomia eta zaintzaren ekonomia, bai? Nik uste dut komunikazio beharra hau, pertenentzia beharra hau, tribu montatu edo komunitatea sortzen historia honek badula zaintzaren ekonomiak duen ezaugarri bat, bai? Ez da pagatzen, postutzen naiz berak esplikatu duena ikusi nahiko nituzke bere balantzeak, bai? Maiterenak ezagutzen ditut, noski Maitek ez du bueltan jasotzen egiten duen lana dirutan, agian ez du bilatzen ere, nik uste hemen gauden tribu arraro honek ere badu horrelako zerbait, ez? Egia da zaintzaren ekonomia ez dagoela ordainduta eta emakumei buruz ari naiz, baina zaintzaren ekonomia momentu honetan ez dute emakumeak bakarrik egiten naiz eta gehiengoa izan. Hemengo tribu honek zaintzaren ekonomia asko baloratzen dugu. Igual, termino modernoago batetan, ez? Informala, formala ere esaten dugunean, ez dugu definitu zer ulertzen dugu, baina informala iruditzen dugu dela pagatu gabe egiten dena. Hor badago ere bai konzepto nahasketa berezi bat, ez? Orduan, formalean gaudenok
kobratzen dugulako, informalaren luzatzen dugu gure lan eremua, zeren, bueno, hemen gauden guztioi gustatzen zaigu 8 tributakoak izateare, ez? Las identidades múltiples, lo que sea, lo que toque que se llame, bai? Orduan, nik uste hor baduela konzeptu batzuk importanteak non krisi garai hauetan importantea den. Orduan guk uztailean egon gaitezke hemen, gure oporretan adibidez, baina segurazki kolektibo honetan badago jendea ere lanik gabe. Bai? Orduan, bueno, denok behar ditugu bi ekonomiak bizitzeko. Bata ezin da bestea gabe. Zaintzaren ekonomia eroriko balitz, beste ez litzateke posible. Baina momentu honetan ere bultzatzen gaituzte lanaren ekonomia bakarri begiratzea. Baina eske lana kobratzeare importantea da. Orduan hor badago mundu bat, soziologia eremukoa edo, pues igual gure tribu arraro honetan, gehi etorri direnak, badago hor zerbait ez. Funtzionario hitza erabili dugu, nik uste dut da mantenua momentuz garantizatua dugunak eta beste hauek. Kapaza gara inkorporatzeko beste hauek familikoa bali maira, bai. Badakizute hemen, familiak sostengu ikaragarria egiten duela, egin duela eta egin beharko dugula. Aurre ikusten ari gara gure gazteak, gurekin bizitzen, por cierto, eskolak gero eta ume gutxiago, maite, bakizu, hemen los afectos importante, pero las proles desaparecen en época de crisis, bai? Orduan, bueno, baitugu erronka potoloak, bueno, ez dakit. Nik hartuko diot mikrofonoa, esateko nire funtzionaria naiz, eta uste dut funtzionarioa naizelako, eta emaztea eta seme alabak etxean ditudanez ondo zainduta, gai izan naizela lan hau egiteko. Esango dut ere, holan esperantza puntu bat bezala, orain lanean eskatu didate egiteko urteetan lanetik kanpo egin dudana. Osea, nolabait, hori, Danitxuk esaten duena, Dani Gutierrezek esaten du, osea, ez baduzu lanpostu bat sorrezazu. Bueno, nik lanpostu barruan lortu dut eskatu diezaidatela kanpotik egin dudan, ez da? Baina, bueno, pixkat esok esaten duzuna. Espaldego nork ordaintzen dizun eta espadago hor ekonomia bat hori sostengatzen duen hau jasan ezina da. Osea, ez da jasangarria. Eta, bueno, nirekin batera, adibidez, ikusentzunezko karrera bukatu duten ikaskide guztiak lanik gabe daude. Batzuk hasi ziren bekario bezala, beste batzuk praktikak egiten telebizan izan gero. Eta, adibidez, nik egiten dudan bezalako lana egiteko gai diren hori profesional prestuak, momentu honetan lanik gabe daude. Eta, baina ez dakit dilema horren gakoan ondagoen. Ni bota nahiko nuke hor egia da, gure adibidez, gure ingurunean, igual gu berezi xamarra gea, eta ni adibidez aspalditik, eta igual hori da hacker kulturatik bizi izan du, nahi hacker kulturak inspiratzen dit. Lehen aipatu danean Indimedia, ez da bakarrik, hor buruan beti etortze zaizkit, niri inspirazioa sortu zizkiaten pertsona batzuk, eta igual aipatzea, nahi txipi eta txopi, eske gainera izen politxea daukate, generazio horrek negan sortu zuena berezia da. Igual lana eta pasioa edo grina ez dut bereizten. Eta orain tokatu zait horri forma matea eta kooperatiba bat emarrea. Baina esan behar du gainera, hasieratik zuk aipatutako lana eta zaintzaren kontuak barneratzen ditugula. Egia da, 3 gizon garela. Baina egia da ere, batek seme alabak dituela, eta beraz, berak badauka, kasu honetan, gure kooperatiban, badauka erabat kontemplatua dago, berak askatasun osoa daukala, berak eramaten du umea, jasotzen du, askatasun osoa zaintza hori berak egin ahal izateko. Eta baita ere adibidez, ordainketetan, ez bada dirutan, zen gutxi dago, momentuz, bai daukala aukera, bere beharren arabera eta ez, naiz eta beste 2 pertsone jaso behar duten X, beha jaso dezake X gehi. Zen berak ditu, gu kontemplatzen dugunean talaioz ez da, kontemplatzen dugula 3 on lana, baizik eta 3 on eta behintzat gure beste guzti horrien eta horren arabera gure bizirautea, eta suposatuko balu horrek, nik alkilerraz duela pagatzen, lagun batek alkilerra pagatu behar duela, eta besteak etxea erosten ari dela eta hipoteka pagatu behar duela,
moldatu beharko ginuke adostasunez, baina bakoitzari behar duena eskaintzeko intentzioa daukagu. Beste gauza bada errealitatea. Momentuz ari gera eta gauza batzuia komunitarizatua daude, adibidez garraio publikoa denok beharren arabera hartzen dugu. Batzuk behar gehiago dute, beste batzuk gutxiago. Eta baita ere, oso modan daude, otarreak, baratzetako otarreak. Batzuek gehiago hartzen dute eta beste batzuk gutxiago. Batek lau, aho, jaten eman behar ditu eta besteok babina. Orduan, banatzen dugu beharren arabera. Nik bitartean esango dut justu funtzionario garelako egin behar dugu lan hau, ne ustez. Bueno, ez da egia, guk unibertsitatean ditugu gure baldintzak, ezagutzen dituzue batzuk, gure sexenioetara iritsi, beti dago maila bat hilo behar dezuna, oso ondo pentsatuta dago, beti egoteko ataskatuta sistema horren barruan. Baina guk ez badieu laguntzen, bere diruak arriskatzen ari direnei, zeinek lagunduko die. Azken batean gure diruak hortik handatoz, horrela ikusita, ez? Nik eskatuko nizueken gauza bakarra da konpromesua. Jake momentu gizartean orain gauza gaizki daude eta zuek ez bazeate mugitzen direnak ni ateratzen naiz zuen grebatara. Gorka nori aize eskatzen hori, unibertsitateari, gizarteari orokorrean, zeini funtzionarioi bakarrik. Ni funtzionario naiz, baina bota nazaketea zen momentu. Eta jende zu bezala eta okerrago daudenak ere badaude, baina nik ez dut eskatzen zuek gutxiago izatea, nahiko nuke denek zuen maila ukitzea besterik ez, hori da nire intentzioa, eta uste badagoela dirua gainera. Nik eskatu nago hori parte hartzearekin, zuen ekitaldietan zen olako adinak. Daude, dinot, zen hori kezkagarria da, ni hori nerabekin egiten du lan, eta ez dia implikatzen ezertan. Eta gainera dira, edo mugimenduak dira oso laburrak. Bapatean hori grina sortzen da, eta hurrengo momentuan, baina da hurrengo egunean, ja. Zuen parte hartzean hori ekitaldietan, zen olako adinak ikusten dira. A ber, Pintxo San Belosen 20 pikotik 50 franja horretan egon daiteke, hau da, 30-40 urte bitartean ustetan daitekeela gehiengori. Glaton Club sortu genuenean, Glaton Club berez, bazan gastronomia sustatzeko elkarte bat, ez? Baina hau sortu genuen printzipio bati aurre egiteko. Gure bai nonan beti da tocar las narices. Eta zeu guztegu hemen ez dagoela kultura gastronomiko. Osa, faltsua dela. Hemen kultura gastronomiko hori dagoela. Hemen baude Michelin izarra ukaten jatetxe batzu, baina kultura, hau da, evolutiboa den gauza eta bizitza eta urtean zer urtara daudela eta gauza horiek egunetik egunera gutxiago jakiten dira. Eta ordan gu sortu genuen ideia horri buelta emateko. Eta gainea lapurtu egin genion izena Cambridgeko unibertsitateari. Oain dela mende batzu, unibertsitatean izen hori zeukaten eta nola ez zuten hermanda anai artea edo zan eta ez zegoen modu aktiboan. Ordan gure ideia Glaton Club sortzeko izan zen, 70 urteko pertsonak ardo katetara joan beharrean, unibertsitatetik aurrerako jendea ere jutea. Eta gero, musika parkean, jende gazte asko dago, familiak ere badaude, edade zarrak ere badaude, orduan ez dakit hor bari daude. Nezako musika parkean izan dela, lehenengo ekimena, familian egin izan dudana, tankera horretakoa. Ni Pintxo San Belosen ez nijoa, semiak ingaratzen izenako eta senarra joten da, eta hori garrantzitsua da. Baina hor esaten dezuna, nahi genuen ekarri eta oraindik pendiente daukago egitea lan bat, nola nun mugitzen diren gazteak eta nerabeak. Eta guk badakigu nun mugitzen diren, segitzen badin badituzu, aurre eta gazteak badakizun nola dijoa zen. Eta ikaskuntza hori oso interesgarria da baita ere, hor badago intergenerazionala, bideojokoen munduan, karta nola dial Magic edo Warhammer, hor badago sare intergenerazional bat
oso interesgarria. Eta hortikan, bueno, ni beti semiakin berak irakasten dit, eta bide hori benetan da sakontzeko, oso polita da. Egun behar dugu izten, ja, bueno, esan digute ja betikan hori, orduan azken gauza, bueno, beti motz gelditzen da, baina, bueno, ezakit ideia zen larro txo horiek botatzi eta, bueno, pozik, bueno, batzuk esan dute kea dela, bueno, dena da kea, baina nila espertuta dago dena katxarreo eta kea behar da, azkenean keak ematen du girotxua, ez? Tabernetako giro hori da kea, ez da. Azken zean nahi badezue, azken hitzak? Ez daukete zer gehiago aportatzeko, orduan ke horretan ez nazteko beste norbaiti pasatzen diot hitza. Nik Maiteren nola hezkuntzaren inguruko bilkura baten gauden, errebindikatu nahi dut, edo nik behintzat Maiteren ibilbidea ikusita, hori ez, hau da, formala eta informalaren arteko barrera horiek, dauden metodologia desberdinetan baliatuz, hori ez, modu kontinu hori sortzea eta ez bereiztea nik ikastolan nijoanean bakarrekin behar dut, eta etxea juteakoan nire helburu izan behar da nozila bokata bat prestatzea, hau da, gauzak ez diela ez txuri ez beltz izan behar, eta nik Maite eta beste askoren eta Inoaren ere bai irudia errebindikatu nahi dut hezkuntzarako. Edo zein hezkuntzarako, Nik, errebindikazioetatik paso, olakoetan, eskarrik asko, Xabi, baina bai esan, ze justu gehiu naiz gogokinen galdetzeko iazuk mundu enpresarialagotik nola ikusiko zenuken eta nola bideratuko zenuken hori. Nik oso ondo dakit, ze guain dela urte batzuk egin genuen elkarrekin olako historio bat, proiektu bat ikasleak enpresetara eraman eta horrek ere zerikusia hundie dauka, nik ekonomia ematen nuen batzi baten eta enpresa guztietara, eta gauza mordo bat egin genuen, Xabieik eta Andonik asko lagundu ziaten, eta bai ikusten dezuk ere kezka hori beti hezkuntza, nahiz eta hezkuntza mundutik ezabiatu hezkuntza munduarekiko izugarrizko kezka eta jakimina izan dezula horrekin, ez? Orduan oso interesgarria iruditzen zait, parte hartzea mai horretan izatean ikuspegi ezberdinetatik etorritakoa. Jarraituko dugu horrekin, oso interesgarria iruditzen zait ikuspuntua. Ikustezu azken hitzak? Azken hitzak, ni aipatu dizkizuetan bi liburu horiek irakurri, eta beste esatia, sormena askotan individuala dela eta pasioa eta grina pertsona daukala, baina komunitate bat den barnean konpartitzen denean, hor benetan da, berrikuntza normalean hor sortzen da. Gero batzutan saltzen digute handiek sortzen dutela berrikuntza, normalean ez da, eta gertatzen da, leku txikietan, paradigma tipikoa da garaje batean, baina ez du garaje bat izan behar, izan daiteke taberna bat, gela bat, 3-4 lagunen arteko elkartrukea, eta gero hortik abitzea eta sakontzea, baina netzako hori gakoa da. Pasioa individuala da, sorkuntza kolektiboa. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eskerrik asko. Zuei, joder, que liada.